Kaixo kuadrilla, zer moduz? Gaurkoan bi ipuin kontatuko dizkizuet. Lehenengoa, azenario erraldoiaren ipuina kontatuko dizuet. Eta jarraian, badakizu neri xaguak asko gustatzen zaizkidala, xagu zopa honetako erleak eta ximaurra izeneko ipuina. Ea gustatzen zaizkizuen. Gau batean, Ander, gure ipuineko protagonista, ohera sartu eta ametsetan hasi zen. Erraldoien munduarekin ametsetan, han dena zen erraldoia. Zuhaitzak erraldoiak ziren, animaliak erraldoiak ziren, dena zen erraldoia. Eta egun batean, hango erraldoi bat, lagun egin zuen. Erraldoiak, azitxo bat oparitu zion eta eskuan utzi zion. Azitxo auzearekin batera esan zion, Ander, hau ez da etxean izateko, tokirik onena baratza izango da. Erraldoiari eskerrak eman zizkion eta bapatean esnatu egin zen. Eta eskura begiratu eta nola liteke. Erraldoiak emandako hazia zuen, paperak kendu eta borobila belbeltza. Baina etzekien ze landareren hazia zen. Non erein beharko dut nik orain hazi hau? Arratsalde hartan, Ander aitonaren baratzera joan zen eta hazia landatu zuen. Ura ere bota zion eta esilka alde egin zuen, inork ez zuen ikusi baratzean lanen ari zenik. Egun batzuetara, aitona Anderren etxera joan zen, eta galdetu zioten, aitona, zer modu zabiltza? Ondo, baina harrituta nabil. Baratzean, azenario landare erraldoi bat hazten ari da. Eta nik ez dut alakorik landatu. Anderrek esan zion agian, haizeak ekarriko zuela. Edo, agian txoritxore batek, eraman zuela ere esan zuen bere amak. Oso egun gutxitan harrigarri hasi zen azenario. 3 ume baino handiagoa zen. 3 ume jarri, 3 ume bata bestearen gainean. Oiri baino handiagoa azenarioa. Aitona erabat harrituta zegoen. Baina ez pentsa aitona gustora zegoenik. Makila hartuta pasatzen zuen egun guztia. Untxiak, untxi pilo bat gerturatzen baitziren baratzera, azenario jatera, eta bitartean inguruko barazki guztia jatera. Okerrena etzen hori izan, egun batean, basurde bat azenarioa jaten ikusi zuen aitonak. Basurdaren gana joan eta aitona etxera itzuli zen, ipurdia bistan. Basurdeak galtzak jantzizkion. Amonak ere esan zion, baina nondik zatoz? Barregarri zaude ipurdi bistan? Nazkatu naiz, erantzun zion aitonak. Ez dut azenario gehiagorik nahi, baratz honetan. Amonari ongi iruditu zitzaion. Ez zuten azenario gehiago nahi. Eta bien artean ateratzen saiatu ziren. Bultza eta bultza, arnasestuka, indarka. Baina azenarioa etzen mugitu ere egiten. Orduan, aitonak Anderri deitu zion eta baita bere aita eta amari ere. Denen artean, bultzaka, denak batera. Bat, bi eta hiru. Tiraka eta tiraka, hauek ere indarka. Eta azenarioa pixka bat mugitzea besterik ez zuten lortu. Azkenean, gau ere iritsi zen. Eta 10 lagunen artean. Eta traktore baten laguntzaz, lortu zuten azenarioa bertatik ateratzea. Gero, azenarioa herriko plazera eraman zuten, eta entxalada erraldoi bat egin zuten. Herriko guztientzako aina janari zen, eta ondoren, festa bikaina egin zuten, dantza, musika eta guztiarekin gainera. Eta Ander, isilik, bere sekretuarekin berriz ere lokartu zen. Ez zion inorri esan,
bere ametsetako erraldoiak emandako, hazia zenik, bere aitonaren baratzean, hazi zen, azenario erraldoia. Azenario erraldoi bat, eta 1000 untxi, ez dezagun gure baratzean, horrelakorik ikusi. Orain kontatuko dizudan ipuina, erleak eta ximaurrarena. Bin batean, bazijoan, xagutxo bat basoan, pasian, eta halako batean, erlauntza bat erori zitzaion buruaren gainera. Ai! Erleak! Ez dut ibili nahi erlauntz batekin buruan! Esan zuen xaguak. Baina erleek horrela esan zioten. Maite ditugu zure belarriak. Maite dugu zure sudurra. Maite dugu zure mustatxa. Leku zoragarria da guretzat eta ez dugu alde egingo. Ederra zeukan xaguak. Etzekien zer egin, burrumba ikaragarria zen gainera. Horrela xaguak oinez jarraitu eta ximaurtegi batetara iritsi zen. Badakizue ximaurra oso usaintxoa dela. Orduan xaguak hauxe esan zien erlei. Erleak, zuena bezalako etxea daukandik. Begira, hauxe da nire etxea. Nire buruan geratu nahi baduzue, nirekin bizi beharko duzue. Eta erleek hauxe erantzun zioten. Maite ditugu zure belarriak, maite dugu zure sudurra, maite dugu zure mustatxa, pozpozi joango gara zure etxera. Zatozte ba! Eta belaunetaraino sartu zen ximaurretan gure xagutxoa. Begira, hau da sarrera. Polita da, gustatzen zaigu, xagua orduan ximaurretan gerrietaraino sartu zen. Hau, egongela da. Polita, gustatzen zaigu zure egongela. Xagua orduan ximaurretan kokotxeraino sartu zen. Zeu saia. Begira, hau da nire logela, esan zuen xaguak. Gustatzen zaigu zure logela, erantzun zuten erleek denak batera. Eta orain, ohean sartuko naiz. Eta ximaurretan sartu zuen bere burua xagutxoak. Ez! Maite dugu zure atea, maite dugu zure logela, maite dugu zure egongela, baina ez dugu maite zure ohea. Eta erle guztiak jauzi handi bat egin, eta ihes egin zuten. Eta xagua zer? Etxera joan zen, dutxa ehar bat hartzea, garbitu eta txukun jartzeko. Xaguarekin gustura, erleak barra, baina ez zuten maite batere ximaurra. Bueno, gustatu altzaizkizue? Espero dut baietz. Urrungoan, beste ipuin batzuk kontatuko dizkizuet. Aio lagunak!